Igaro diren astelehen eta asteartean, Europako 14 eskualdetako ordezkariak hartu ditugu autonomia erkidegoan, lehen Donostian eta gero Bilbon. 14 eskualde hauek dira Europan industria garapen handiena daukatenak eta bestalde batetik ere berrikuntzan ahalegin handiena egiten ari direna. Beraz, alor horietan indartsu diren eskualdeak. Eta gure sailari egokitu zitzaion Donostian, Ikerbasqueren egoitzan, existentzia ordenagailu kuantikoa dagoen lekuan hartzea, eta aukera baliatu genuen gure estrategia kuantikoari buruz hitz egiteko, estrategia kuantiko horren nondik norakoak azaltzeko. Labur esateko nik bi mezu plazaratu nituen harrera ekitaldi horretan, batetik benetan burujabetza estrategikoa, Europak burujabetza estrategikoa nahi baldin badu, bidea garapen teknologikoa eta lidergo teknologiko izan behar dela eta lidergo teknologikoa berrikuntzan oinarritu behar dela, batetik eta bestetik horretan eskualdeek zeregin garrantzitsua dutela, ez bakarrik politiken ejekuzioan, baita diseinuan ere bai. Eta gero erabili nuen iraganeko txinatarrei esleitzen zaien madarikazio ezagun bat, non norbaiti desiratzen baldin bazaio denbora interesgarriak edukitzeko azkenean horrekin esan nahi dena da. Interesgarriak beti izaten direla denbora ziurgabeak, bortitzak, arriskuz beterikoak. Nik uste dut gaur egun denbora interesgarrietan gaudela, baina egia da arriskuak daudela, baina arriskuak daudenean edo mehatxuak daudenean aukerak ere badirela. Eta guk baliatu behar ditugula aukera horiek Europan garapen teknologiko hori izateko eta hortik ondorioztatuko den burujabetza estrategikoa lortzeko.